Kaixo denoi, guk minente saioa gara. Zer moduz doa eguna? Gaur teleferiko bat egingo dugu, baina ez teleferiko normal bat, ez. Teleferikoa material birziklatuekin egina dago. Zer iruditzen? Beno ba, askatezen teleferiko polit hau fabrikatzen. Hau da behar den materiala. 5 txinetar palo, erotelagailu baten tapoi handi eta biribil bat, kuter bat, silikona beroko pistola, aria, teniseko pilota, slip bat, nahi izan ez gero pintzelak eta margoak, kartoi zati handi bat, eta komuniko rolloaren kartoia. Orain pausoekin hasiko gara. Lehenengo txinetar palo bat hartu eta honako neurrietan moztu. Ondoren, moztu ditugun zatiak horrela itxasi. Itxasi dozain nahazteat nahi izatekotan biradera margo. Erotulagailuaren tapoia hartu eta hemen zulo bat egin. Orain aparte biradera dugu, oinarria ere bai, zer falta zaigu? Bai, teleferikoaren kabina. Horretarako teniseko pilota horrela moztu. Klipa desegin eta pilota betxo. Orain sokarrekin goa. Hartu makil eta horrela kokatu. Bi hemen eta beste bi hemen. Orain itxasi oinarri. Ondoren, komuniko kartoi zatia horrela moztu eta zilindro baten forma eman horrela. Segituan, makil altuenera itxasi. Orain, biraderan, hemen silikona pixka bat jarri. Segituan kartoizko zilindroan jarri eta hau egin. Geratzen zaigun makila hartu, horrela kokatu eta itxasi. Ia bukatzen ari gara. Oso ongi. Gero, soka luze moztu eta pilotara alde bat horrela itxasi. Orain, klipa makilan jarri, kabina gora eta bera egin ahal izateko. Jarraian, sokaren bestaldea biraderaren ezkerreko makilara itxasi eta biratzen teleferikoa egin egongo da. Nahi izatekotan,